Urriaren azken, azaroaren, hobeto esan da, azaroaren azken txampan gaude sartuta, azken egunetan gaude, azken asteetan hobeto esan da, eta egun hauetan, normalean, hitz egiten dugu zearen Black Fridayari buruz, eta komentatzen dugu ze eskaintza egon diren, eta ze gertatzen den, interneten dauden hainbat dendetan eta bar, azken urteetan egin dugu eta aurten hau egitea pentsatu dugu, baina ez dauka zentzurik, esan behar dizuet egia. Badakizue gu hemen zearen beti egia esaten dugula, gauza batzuk eskutatzen ditugu, pizkat entretenimendu hori eta show hori emateko, baina orokorrean bakarrik egia esaten dugu. Eta kasu honetan, esango dizuet, Black Fridayaren ospakizun hori lehenengo urteetan guretzat zentzua zeukan parte batetik berria zelako eta beste parte batetik grazia edo txistea egin al genuelako horrekin, baina ja ez dauka graziarik, ez da berria, ez da Black Friday, ez da egun bat, ez da bakarrik data konkretu hori, baizik eta azaroaren erditik ikusten dira hainbat eskaintza eta bar, orduan, ez da momentu berri hori, non, gauzatxo berri batzuk gertatzen ziren eta bar, beste alde batetik ere, ez dakit Borja, baina nire partetik, kontsumismo ospakizun horri gero eta zentzu gutxiago ikusten diot, eta gainera aurten ez dagoela ia ezer ez naiz exageratu izango, baina arazoak izaten ari ditugulako logistika mundialarekin, kontsumismo hori areagotzea ez dauka zentzurik gaur egun. Beraz, ongietorriak sarean zehar saio honetara, teknologiari buruz hitz egingo dugu, baina aurten Black Friday gabe. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta esan dugun bezala, teknologiari buruz hitz egingo dugu hemen sarean zearen, Black Friday buruz ez, beste gauza bat gertatzen delako honen parean dela Black Friday baino lehen grabatzen ari dugulako, eta gero emisioa, urrengo edizioa izango delako Black Friday ostean, baina ja Black Friday eskerrak emateko eguna eta Cyber Monday eta guztiaren guztia hori ja pasata, orduan ez dauka zentzurik ere honi buruz hitz egitea. Dena den... Azten duzu eskongabeko eguna. Eskongabeko eguna? 11 eskongabeko eguna. AliExpress aurten horri jarri dio Shopping Day.
Shopping day, bueno. Oso simplea. Berdin da. Shopping day. Inor Eta Amazon nervioso Prime jartzeko. Days dauka, eta bakoitza ja bere Ja. beherapen momentua, eske lista bat gogoratzen dut lehenengo urteetan komentatzen genula, 2, 3, 4 komertzio, batez ere teknologiakoak eta interneten bidez, erosial Claro. zenunak, baina ja urteak pasata ikusten dugu nola komertzio guztiak, apuntatzen dira, ja, Black Friday moda horretara. Bai. Ikusi dut azken egunetan, zein zen, iapaindegi bat, edo horrelako zerbait, estetika zentro bat, esan ez Black Friday, nola zen? Abenduaren erdira arte. Bueno, a ver, Black Friday, Vale. Friday egun bat da, ez? En fin, Friday I'm ostira. in love, The Cure esaten zuten bezala. Hori ez dugu erabili. Ez nago ziur. Uste dut ez. Dena den, bueno, egia da. Hasi genuen honekin, ez dakit, zure lehenengo denboraldian edo bigarrenean, Estu ja lehenean izan zera, Bai. ziurrenik. Bai. Hori izan zen ordun 2015ean. Bai. Edo 2014an. Amalauan, uste dut. 2014an. Eta hor, momentu horretan, bai zen kontu berri bat. Amalauan edo amairuaren bukaeran. Amairuaren bukaren? Uste dut baietz? Bueno, ez dugu goratzen. Dena den, momentu horretan duela, orain dela 7-8 urte, bai zela berria, eta gainera egun bateko kontua zen, gaur egun da beste eskaintzako beste momentu bat, Gabonak baino lehen, oso ondo. Esango diogu gobernuari, legean jartzeko, lege bat dago, bederapen kontu hauetarako, lege konkretu bat dago, beherapen bi epe hori, legez erregulatuta daude, ez dakit zergatik, eta ez dakit zergatik ez duten lege hori aldatu, edozin deskonto egin dezakezu edozin momentuan, baina beherapen epeak, El Corte Inglesek egiten dituen bezala, dira urtarriko lehen egunetik otsaileko azken egunera arte, eta uste dut direla ere, Urrezko sortxegunak, ez? Urrezko sortxegunak, gero dira ekainako lehenetik ustailaren azken egunera Edo arte. aste fantastikoa, ez dakit ja... Aste fantastikoa eta urrizko egunak eta hor beste kontu bat dira. Baina, Bueno, vale, ja. uste dut dagoela, Vale. lege bat, bi epe horiek sartzen dituela, orduan, begira, ja, Ez nago ziur ez dugu zer esango, baina ni dakat bai galdera bat inigo. Zer? Horrek esan nahi du ez dugule egingo review bat. A ber. Zenbat edizio ja dauzkagu gainean review bat egin gabe? Review... Hainbat, Review bat, bai, erosi dugun produktu bat komentatzen. Zu zerbait erosi duzu azken boladan interesgarria dena? Bai, baina ja egin genuen justu espazio espezifiko bat, bosgoragailuekin. Claro. Ni azken boladan... Amplifikagailoa, ez bosgoragailuak, bane euskan, baina kasu honetan amplifikagailoa. Bueno, bai, Twitchen, Euskal Digitaleko Twitchen, Bai. erakutsi dugu nola bihurtu dugun 5 puntu bat sistema baten bosgoragailu batzuk beste sistema batera, eta bueno, en fin, ez dauka... Ez que aparatoa bera, amplifikagailua bera ez dauka, ez? Bai, eta hori kontsumismoa review baino gehiago birziklatze prozesu bat da. Bai, a ber, interesgarria zegoen, ikusen baduzue, Euskal Digitaleko YouTube kanalean dago, baina hortaz aparte... Zu bai erosten dituzula gauza gehiago. Adibidez, erosi didate, hobeto esan da, nire urtebetetxerako, egun horretan, streaming hori egin genuen egun horretan, nire urtebetetxera izan zen, eta Bai. ez zenuen... Zorionak eman Esan nuen? streamingean. Streamingean ez. Bueno. Bueno, nire urtebetetzea sortzian izan zen, eta urtebetetxerako oparitu diate 5 puntu bat sistema bat. Zurea bezala, baina aririk gabekoa. Guztiz aririk gabekoa. Guztiz? Bueno, guztiz. Atzeko bosgorailuak bi bosgorailu dira, eta jasotzaile bat daukate.
zurea bezala, gutxi gora bera, baina ez dago igorle bat. Orduan, ez daukat beste aparatu bat igortzen duena. Subwooferra ere aririk gabekoa da, bakarrik entxufea eramaten du, eta aurreko bosgareioak ez dira bosgareioak, baizik eta barra bat da. Eta barra horretan guztia sartuta dago. Orduan, igorlea, barne. Orduan, kontua da hori ikusteko, egin beharko nukela bideo bat nire etxean. Bueno, montatuta dagoelako. Vale, ondo. Bai, kendu behar dut guztia, ekartzeko, eta gero. Bai, en fin. Baita ere, erosi dut, sai bat dela etengabeko hornidura sistema bat, basikoki entxufe bat, baina bateria batekin, baina hori ez da interesgarria. A ver, sistema horrela erdi kritiko edo kritikoak badauzkazue lanean adibidez, interesgarria da, sai bat jartzea, baina horrela kontsumidoren normal baterako edo gure entzule baterako uste dut ez dela hain interesgarria. Eta azken azken hilabetetan ez dut gehiago erosi. Bai, nire bainu-gelarako apal batzuk. Bueno. Super interesgarria, super teknologikoa. Bai, Amazon bidez etorri dira, txiko. Bueno, ez badago gehiago komentatzeko, hasiko gara berriekin, ezta? Bai. Hasiko gara, lege bat aipatu dut ez dakidana existitzen den edo ez, suposamen bat izan da, baina bai, daukagula legei buruz hitz egiteko tartetxo bat saio honetan, bata ez da bereziki teknologikoa, baina zerbitzu publiko berri hoietan sartzen da, zuen guztion intereserako bezeroarentzako arreta zerbitzuen lege proposamen bat martxan dagoelako gobernuaren sistemetan. Zenbat aldiz, esan beharko du, zenbat aldiz gertatu zaizue zuen konpainiaren bezerorako arreta zerbitzura dei bat egiten duzula, eta sistema kontestador automatiko bat ateratzen da, sistema automatiko bat, nahi baduzu zerbait sakatu bat, norrekin hitz egin nahi baduzu sakatu bi, zure kontsulta ez dakizera gaiari buruz sakatu bat, zure nan zenbakia sakatu zenbaki. Gero zenbat minutu iraun nahi duzun zure elkarrizketan sakatu zenbakiak. Eta ja, 5 minutu edo 10 minutu pasata gero, pertsona batekin pasatuko dizute. Ja, sorte ona badaukazu. Sorte ona badaukazu, bai. Hori da. Orduan, gobernuak aurkeztu duen lege proposamen honekin, lege proposamena, eta momentuz, hori parlamentutik pasatu behar da, eta parlamentuak onartu behar du, eta aldatu dezake, baina proposamenean arautzen da kontsumitzaileok gizaki batek hartatzea, eta ez erantzun gai automatiko batek. Erantzun gai automatikoak erabiltzen jarraitu ahal izango dira bai, baina enpresa handi batzuk pertsona fisikoekin erantzun beharko dute ministro kontseiluak onartutako lego aurreproiektuaren testuaren arabera. Zein enpresa egongo dira behartuta? 250 langile baino gehiago, 50 milioi eurotik gorako negozioa edo 53 milioi eurotik gorako balantzea duten guztiak. Hau da, milaka bezero izaten dituzten eta deiugari jasotzen dituzten konpainia handiak. Eta horrekin espero dugu gutxienez beren zerbitzua pizka bat hobetzea barkatu eta erabiltzaile esperientzia baita ere, beren onerako izango da, agian diru gehiago hor sartu beharko dute, baina beren onerako izango da, eta guztientzako baita ere. A ber, egia da, hainbat kasu daudela, adibidez, Euskadin ematen diren zerbitzuetarako oso erabilgarria da, lehenengo momentuan erantzungailu automatiko bat izatea, batez ere, esateko, tipikoa, euskaraz hitz egitea nahi baduzu sakatu bat, se ha atendido castellano pulse 2. Hori logikoa da. Eta beste kasu batzutan ere, adibidez, lege datu pertsonal tratamendurako abisuak emateko,
baita ere oso interesgarria da. Eta esango dizuet, ni lanean egiten dut telefono batean, eta gure kasuan, linea konkretu batean daukagu gaztelania edo euskera aukeratzeko, eta hori mezu hori eta gero, ahots bate, erantzun gai automatiko batek, esaten dizu, datu pribatuen erabilera nola egiten den, eta noren aurrean reklamazioa egin dezakezu, eta zure datuak gaizki erabiltzen badira, eta zertarako erabiltzen diren. Egia da, operagailuak berek hau egin dezakegula, hau da, datuak jasotzerakoan esan aldiagu zertarako jasotzen ditugun datuak eta noren aurrean erreklamatu alduten, baina egia da ere gu suposatzen da informatikaria garela. Orduan, kontu horiek errepikatzea behin eta berriro guretzat ere kakautza bat da. Horri, argi esan da. Orduan, horri oreka bat bilatzeko, kasu horietan bai dela oso erabilgarria erantzungailu automatiko bat izatea. Beste kasu batzutan, Euskaltel erabiltzen dute reklamazioak inoiz ez hartzeko edo horrelako gauzak egiten dituzte, eta argi dago egiten dituztela, ez dudalako ez daukat frogak, baina ez daukat zalantzak ere. Ez da posible... Ondo dago hori esatea. Baina, Borja, ez da posible. Astelen batean, eguerdian, ez egotea norbait, Euskaltel osoan, kexa edo reklamazio aukera... Amaiketakoan daude. Aukeratzen baduzu. Eta kasu askotan gertatu zait, deitzea arazoren bat fakturazioarekin neukalako, aukeratzea fakturazio aukera inork ez du hartzen. Aukeratzen duzu zerbitzu berria kontratatzea eta 10 segundutan pertsona batekin zaude. Zer gertatzen da hor? Normalean ez dut ematen zerbitzu teknikoko aukerarei, badakiako ez dagoelako aukera momentu honetan gure operagailu guztiak lanpetuta daude. Eske hori da mezua, orduan, eske ze gertatzen, eta ezin dut sinetzi, eguneko momentu batzutan ez egotea inor. Sinesten dut, ez egotea nahiko. Hori ez sinesten dut, baina badirudi kasu batzutan ez duela inor hartzen. Orduan, Beitu, hortaz aparte, lege proiektu honek itxarote denboren mugak jasotzen ditu, hau da, zenbat denbora hor utzi aldizuten, doakoak ez diren zenbakietara bideratzeko debekua, hau da, deitu esazu 902 zenbaki batera... Seur, zuri begiratzen ari dizut, seur. Bakarra izango balitz. Bueno, baina eske kasua izan da, nire kasu pertsonala izan da, zeurrekin arazoren bat izatea bidalkita batekin, egia da, ni hor ez naizela bere bezeroa da bidalketa egin duen enpresa. Ni naiz bere zerbitzua jasotzen duen pertsona, ez naizela ordaintzen duena, baina de forma indirecta bai, claro, zerbitzu hori ordaintzen dut nire erosketarekin. Orduan, Twitter bidez eztabaida bat zutsua gainera esan duen zeureko pertsona batekin esan ez. A ber, ni honi buruz informazioa eskuratu nahi badut, ezin didazu esan 902 telefono batera deitu behar dudala. Lehenik eta behin, baina ez dugu enpresa bat bakarrik esango zeren pilaka eta pilaka daude. Zeurrekin bukatuko dut. Lehenik eta behin, bi aldiz ordaindu behar dudalako, zure informazio hori eskuratzeko nire bidalketari buruz ordaindu behar dudalako, eta bestetik, zuek badakizue arreta zerbitzuak legez ja beste lege batean jartzen duelako, doako izan behar direla, ezta? Eski, zaki zer eta bakin hor, anda,
Handa, benetan. Gaur egungo legeekin, egia da, itxarote denbora eta sistema automatikoen proposamenak logikoak direla, baina arreta zerbitzuak ez izatea ordainezkoak, hori ja lege batean dago, eta ez dute kasurek egiten. Zaur. Bueno, ja araudi honekin bukatzeko beste debeku bat jarriko dugu, hau ja gazteria zeten bezala ez el kolmo. Legeak debekatu egingo du denbora hori, itxarote denbora hori, eskaintzak egiteko baliatzea saldu eta kexarekin zuzenean lotuta badaude. En fin, hori ere logikoa da. Gainera eske, inoiz ez da gertatzen zu deitzen baduzu, zerbitzu bat kontratatzeko, normalean ez duzu itxarote denborarik, itxarote denborak dauzkazu, arazoak edo kexak dituzunean, eta gainera... edo baja bat... operagailuak esaten dizu, este mes contrata el nuevo Samsung Galaxy A17... ¡Zaitez pikutara! Besedes! Samsung Galaxy... Bueno, beste lege bati buruz hitz egingo dugu ere, gure gobernua lanean jarraitzen duelako, Espainiako gobernua kasu honetan, eta telekomunikazioen lege orokorraren proposamen berri bat sartu dute baitare parlamentuan. Kasu honetan, hainbat aspektu eta hainbat gai jorratzen dituzte, beraz, gai batzuk hartuko ditugu eta hoiekin kontatuko dizuegu ze proposatzen duten haien artean telekomunikazioen tasari buruz. Bai, telekomunikazioen tasa ezagutu genuen orain dela hilabete batzuk lehenengo proiektu hau aurkeztu zenean, aurre proiektua aurkeztu zenean, eta lehenengo intentzioa zen Google, WhatsApp edo Facebook bezalako online erraldoi enpresa hauek, beren Espainian dituzten diru sarreren 1.000 bat tasa jartzea, beren diru sarreren 1.000 bat ordaintzea tasa bezala, baina gobernuak azkenean erabaki du ez sartzea maila honetako tasa, bera ikusten dute administrazioen aldetik erregulazio gehiegikeria ekar dezakelako, eta azkenean operadoreak bezala tratatuz gero arazo juridikoak sortuko lituzkelako. Horregatik, merkatu eta lehiaren batzorde nazionalaren operadoreen erregistroan sartuta dauken enpresek bakarrik ordaindu beharko dute zerga hau. Egia da, adibidez, WhatsApp kasu izateko ez daukala diru sarrera zuzena Espainian. Orduan, enpresa oso hartzen baduzu, claro, ze enpresa hartzen duzu, ez dakit nola deitzen den Irlandan daukaten Facebook International LTD, ez dakit nola deitzen den. Orain Meta, ez? Orain Meta International LTD. Bueno, kasu da, enpresa hori ez dagoela Espainian, orduan nola kalkulatzen duzu kasu honetan 1.000 bat hori zenbat den, nondik hartzen dituzu datuak. Facebook eta WhatsApp esango dizu, haiek ez daukatela hemen diru sarrerarik eta ez dakite zeri buruz hitz egiten ari duzun, gu hemen ez dugu ezer egiten. Google bere partitik, uste dut baita berdin egiten dutelako, orduan... Google zerbitzu asko ez dute kobratzen, baina publizitatearen bidez finantziatzen dira. Bai, baina, zerbitzuak ere kontratatzen badituzu, adibidez, Google One, arpidetza hori espazio gehiago izateko Gmail edo Google Drive adibidez. Edo Google AdWords, publizitatea kanpainak egiteko. Luxemburgon kobratzen dela. Orduan, bai, enpresa hor dagoelako, baina ja orain dela ez dakizen bat hilabete esango nuke urteia batzuk komentatzen ari da, bakoitzak bere herrialdean diru sarrerak ematen dituzten arabera ordaindu beharko dituzte zergak herrialde horretan, naiz eta beste herrialde batean izan enpresaren... Claro. Baina, kasua da, gobernuak esaten duena, dela, azkenean ez daukatela daturik,
esateko zenbat kobratu behar dioten Google, WhatsApp, Facebook eta... Bai, datu horiek beharrezkoak izango lirateke, baina hori imaginatzen dut, ja, pentsatu beharko dute, nola egiten duten, araudi mota hau azkenean ezartzeko. Kasu honetan ez dute egingo. Esan dute erret. Beste kasu batzutan egin beharko dute azkenean. Errealitatera bidali nahi badute proiektu hauek. Beste kontu bat proposamen honetan izango dira zuntz optikoko sareen inbertsoak. Bai, inbertsio hauek sustatzeko neurri berriak ere zehazten dira legean, zuntzdun biztanleriaren 100% estaldura lortzeko edo gutxienez ADSL teknologia alternatibo azkarrago batekin. Horretarako, operadoreen arteko baterako inbertsio akordioak erraztuko dira, baita azpiegitura pasiboak partekatzea ere alanola antenataraino doan kablea. Hori baita ere logikoa da. Kasu askotan egiten da. Adibidez, Bilbon metroko 3. linean horretan dagoen telefonia azpiegitura operagailu guztiek partekatzen dute. Orduan, hori izango da azkenean ez dauka zentzurik operadore bakoitzak bere azpiegiturak eraikitzea leku berberetarako. Claro, eztabaida hori ireki zen... Hainbat alditan izan dugu. Eta lehenengo momentuan ireki zen 1997an, Telefonika mobiles privatizatu zenean eta merkatua ireki zenean beste aukera batzuei, kasu horretan izan ziren Amena eta Airtel, Vodafone eta Orantxeko aitzindariak, kasu momentu horretan eztabaida hori sortu zen eta pentsatu zuten esaten diogu Telefonika mobiles enpresari azpiegiturak partekatzea edo bakoitza berarekin. Bakoitza berarekin suposatzen da azken urteetan lehia handiagoa egon dela eta hori zerbitzu hobeak sustatu dituela. Movistar eta Vodafone kasuan, Orantxeko kasuan daukaten estaldurak kalamitate bat da, hori ezin da mantendu eta, en fin, horrela baita ere kobratzen dute bere azpiegituraren sarbidea eta horregatik operagailu mugikor virtual askok daude Orantxekin. Ez delako garestiena, precisamente. En fin, baita ere, azpiegiturai buruz itzengo du proposamen hau, ezta? Bai, era berean, eraikinen barruan azpiegitura komunak instalatzea, obra zibila koordinatzea, eta antenak instalatzeko administrazio izapideak murriztea bultzatzen da. Azken hori funtseskoa izango da 5G edatzeko, eta inoiz baino antena gehiago beharko ditu jarduteko maiztasun altuagoak eta beraz irismen txikiagokoak erabiliko baititu. Gainera, gutxienez 20 urteko epea esartzen da 5G spektorako lizentziak emateko. Eta ez dago gehieneko kopururik, kasuen arabera kopurua 40 urtekoa ere izan daiteke, 700 megahertziotako azken enkantean irekita utzi den bezala. Bueno, azkenean, eraikinetan batez ere azpiegiturak prestatzea eta partekatzea honetarako ere kontu oso logikoa da. Asko hitz egiten da antenei buruz, mugikorreko antenei buruz antena berriak jartzen direnean, batez ere auzo batzutan, esan behar dizuet, kasu askotan, hobe da antena zure eraikinean egotea, beste eraikinetan baino. Hori gira da, aurreko, imagina ni antena bat naizela, 5G antena bat naizela. Zu nire zerlekuan basaude, bai, eta ni antena bezala horra apuntatzen badut, zu nire atzean zaude, orduan ez duzu erradiazio hori jasoko. Baina zu nire aurrean basaude, erradiazioa jasoko duzu. Dena den, ere esan behar da, erradiazio hori ez dela ni por asomo egunero jasotzen dugun erradiaziorik potenteena, kaso askotan txikiena da, mugikorren seinalea. En fin, hemen argiak daukagu, argiak askoz intentsitate eta potentzia handiago daukate mugikor seinale baino. En fin, hori logikak ere esaten. Baina bueno,
Eta azkenin beste kontuak proposamen honetan. Bai, beste aldaketa garrantzitsu batek operadoreekin egindako kontratuei eragiten die. Horietan kontratu aurretik laburtutako azken baldintza guztiak sartu beharko dira eta gainera gehienez ere 24 hilabetetako iraupena izango dute. Iraupena epea, kontratatu hau, baina iraupen normalean urte bat izaten da, baina gehiengo bat jarriko diote 2 urte, 24 hilabete izango da gehienezko. Bai, hombre, logika dauka baita ere gobernuaren partetik esatea, bueno, gehienez 2 urte, orain modan urte bat jarri denez, gehienez 2. Eta modan 6 hilabete jartzen denean, esan gute, bueno, gehienez bat. Ya está. Listo, guztiontzako ondo. Bueno, hori izan da proposamena, kasu honetan gobernuak prestatu duena, ikusiko dugu ja parlamentuan pasatzen denean eta behin-behinekoa behin-behetikoa hobeto esan da egiten denean, ze eduki izango duen lege horrek. Beste berri batera pasatuko dugu, baina ez dugu asko gaia aldatuko, komentatu ditugun kontu hauetan, protagonista bat dago, baiek ez dute protagonista izan nahi, baina telekomunikazioei buruz hitz egiten dugunean eta operagailuei buruz hitz egiten dugunean, telefonikari buruz hitz egin behar dugu. Eta kasu honetan, alternatibak beste moduak bilatzen ari dituzte, ADSL zentral hoiek izteko, baina zuntza ere ez jartzeko. Bai, Telefonikak merkatu eta lehiaren batzorde nazionalari egindako eskaera batean, operadoreak ageria utzi du ze plan dituen oso sakabanatuta dauden eremuetarako. Hau da, zuntza ez den kompetitiboak eta horrelako lekuak, non ez dakit zenbat aldiz entzun dugu, bai, estaldura izango da 100%, lurralde guztietan, leku guztietan, baina hori Bizkaian posible da. Atzerako pausoak ja... Araban, Toledo nagian ez. Osea, Toledo provintzian esan nahi du. Bai, zehazki irudira operadore hau kobrea ordezkatzeko izango duen moduak. Zuntz propiorekin, bai, beste operadore batzuen zuntz zaretarako sarbidearekin, Adamo adibidez, edo FWA deitzen den sistema Fixed Wireless Access siglak dira, eta sare mugikorren bidez, hau da 4G edo 5G sartzeko puntu bat, baino ez da. Bai, azkenean, bere momentuan WiMAX modan jarri zen bezala, Movistar beste alternatiba bilatzen ari ditu, eta azken urteetan martxan jarri du produktu bat deitzen dena Movistar deitzen dela internet radio. Azkenean horrelako bat da, zure etxean izango duzula 4G edo 5G router bat, eta router horrekin interneta jasoko duzula. Suposatzen dut interneta bakarrik telebistako zerbitzuak ez direlako sartzen bere kompetentzian, hau da, Movistar ez ditu operadore predominantea zelako eta bar, ez ditu telebistako zerbitzuak mantendu behar, ordun satelitea imaginatzen duzuen momentuan pikutan bidaliko dute. Bai, eta hori dela eta Telefonikak esan dugun bezala, merkatu eta lehiaren batzorde nazionalari eskatu dio kobrezko 73 zentralen itxiera atzeratzea. Zentral hauek esan behar da azaroaren 25ean itxe behar zituzten, baina esan dugun bezala, merkatu eta lehiaren batzorde nazionala Movistarren eskaera onartu ditu, eta horiek zabalik jarraitzea eta internete kobrearen bidez eskaintzea albidetu du. Etorkizunean ikusiko dugu Movistarrek zentraloen itxiera jakinarazi izango du, ala dagokionean, ez dakigu noiz. Claro, kontua da, itxiera hori informatzen duela eta esaten duela, bueno, hau aurre ikusten dut, azaroaren 25ean izango dela, baina kasu honetan atzeratuko dute, eta hori gure merkatu eta lehiaren
batzorde nazionala. Ez dio ere esango, azkenean zerbitzua mantentzen bada, ba bueno, aia kuidauz nola egiten duzun, ez? Esan duzun bezala, hemen Euskadin ez gara afektatuak izango, batez ere, esango ditu probintziak generikoki ikusteko pizka bat, nondik doan gauza, hau da. Probintziak gehien aipatzen direnak dira Ávila, Cuenca, Guadalajara, Palencia, Salamanca, bai, Zamora. Osea, azkenean da... Hemendik gertu badago bat bi Burgosen eta beste bi Nafarroan. Claro, eske azkenean Araban egia da herri txiki asko daudela, baina ez daude ez da hiri handi batetik urrun, ordun azpiegiturak botatzeko, ba bueno, nahiko erraz dago Araban. Konparatu Araba adibidez Burgosekin eta hori konparatu Guadalajarakin. Ba, Guadalajara eta Burgos izango dira gutxi gora bera tamaina berekoa, uste dut ahojo 3 Arabak izango direla, baina biztanleria berdina daukazu Guadalajara batean eta Araba batean, orduan asko sakabanatuta daude gauza guztiak, eta zuntza eramatea herri batera 2, 3 edo 4 bezero izateko ez da bai, ezinezkoa da. Laportak esaten zuen bezala, al loro ez gaudela ingaizki. Al loro Euskadin ez gaudela hain gaizki, eta gainera 3... Baina nire etxean ez dut oraingoz zuntza ikusi. Baina ikusiko duzu urrengo urteetan ia leku guztitan egongo direla de forma estable 3 zuntz, Movistarrekoa, Orange Vodafonekoa eta Euskaltelekoa zuntz zuzena. Orduan, egia da, ez gaudela engaizki. Eibarren, uste dut Eibar edo Ermoan zela. Horren bien batean, zegoela ere herriaren zuntz propioa, eta horretan Adamo edo beste operagailu horrela exotikoak ematen zituztela zerbitzuak, azpiegitura udalak jarri zuelako. Orduan, hemen egia da ez gaudela hain gaizki. Espero dugu urrengo urteetan, ja, ezinbesteko esan da, Euskadiko lurraldea guztia, 100% estaltzea, Urkullu, badakidala non bizi zaren. Bueno, guztiok dakigu non bizi den. Bai, baina, bueno, hori ja. Bueno, Urkullu aipatu duzu, ez dugu normalean abiadura handiko trenari buruz hitz egiten, baina kristongoa montatu da horrekin, esan ez, bueno, ze gertatuko den, adibidez Bilbon ez dela abiadura handiko trena helduko Bilbora kristongo obra bat egin behar delako, hori egia da. Eta Gasteizen, eta Donostin... Donostin martxan dago Eusko Trenbide sareak egiten ari dituelako obrak, orduan. Esan dio adiferi, bueno, utzi da zuriri hau egiten dudala, eta egiten ari dute, baina Bilboko kasuan irekin nahi dute. Abando guztia, bai, kristongo obra... Guzti hori lurperatzeko, eta uste dut direla, ia milioi bat metro karratu. Osea, imagina zenbat azalera estali behar den, bueno, estali. Lehen gukendu eta gero estali. Badakigu, Bilbon bizi bagara, badakigu nola dagoen gaur egun abandoko estazioa eta hor bi asko playa hori. Claro, orduan, kristongo movida montatu da, esan denean, ziurrenik abiadura handiko trena basaurira helduko dela nenengo fase batean, eta gero ja bigarren fase batean abandora sartuko dela. Ba bueno, hori izan da Urkullu eta teknologiaren azken bueno, beste estazio intermodal bat egin aldute. Intermoser? Intermodal, metroarekin. Bueno, ez dakizu, bueno, berri teknologikoak... Basauriko intermodala. Borja, berri teknologikoak alde batera utziko dugu, gai bat tratatzeko bengoz. Zergatik kontxo Bilboko autobus geltokia deitzen da Bilbao Intermodal. Intermodal zerekin! Ba, izen politiko aukera, ez? Izen politiko, begira, ez zegoen, benetan, esaten dizut, ez zegoen
izen hobea termibus baino. Termibus zen nahi du. Terminal de autobuses. In English, terminal basis. Euskeraz, terminala autobusak. Kontxo, eske, ia hizkuntza guztitan termibus esaten diozu edonorri eta ulertzen du geltokia eta autobusak. Imaginatzen dut marka berria egin nahi dutela pasaden... Baina zertarako behar duzu marka berria hor zegoen marka ondo funtzionatzen badu. Galdetu Zuckerberri. Baina, a ber... Agian jendea asoziatzen zuen termibus estazio kutre bati eta... Baina, kontxo... Zer zen termibus? Precisamente, kristongo obra egin baduzu geltoki termibus berria, berribus. Claro, geltoki berria egiteko, marka hori, agian prestigio nahiko txarra zuena, aprobetxatzen duz esateko termibus berria, orain estalita. Cojonudo, ta jazta. Es que, buelta bat eman diot, eta gainera, aukeren artean, ni imaginatzen dut, proposatu zuten BBIG, Bilbao Bus Intermodal Garellano. Bueno, vale, onartuko dizut. Baina, Bilbao Intermodal? Es que ez du esaten, ez du esaten, zeren intermodala da? Ze hartu aldut hor? Ze daude trenak, daude tranbiak, daude taxiak, ez dakit, kontxo, dela autobus geltoki bat, deitu jozu, zerbait autobus, autobus Bilbao, zerbait, es que de verdad. Momento honetan gauza okerrago bat esan beharko duke, Gasteizko tranbia geltoki batek oraindik uste dut deitzen dela intermodal, naiz eta intermodal geltokirik esen azkenean eraiki lekurtan. Osea, intermodal dago hor eta gainera duela gutxi aldatu zuten, baina bere momentuan jartzen zuen intermodal ikurrarik gabe eta beste ikur bat jartzen zuela beste alboko geltokian, nora ditzen da? Euskal Herria. Euskal Herrian jartzen zuen Euskal Herria autobus geltokia. What? Osea, aldatu jozu behingoz izen horri intermodal eta deitu jozu Parke Arriaga. Jo que sé, de verdad, ez daukate neuronarik hau. Zu eta biok egin beharko genukena orain dela urte asko intermodal hitza erregistratu eta behitu zenbat diru irabaziko genuke. Intermodal hitza ezin dugu erregistratu. Bueno. Erregistratu aldugu adibidez domeinu bat, intermodal.eus, edorleko zerbait. Egin ezazu. Esperate, bueno, etorkizunerako basauriko intermodal basauridal. Basauri intermodal. Basauri intermodal. Ikusten dut, etorkizunerako ikusiko duzu. En fin, ni pentsatzen nahi dut aurten .eus fundaziokoek eskaintza egingo baduten Euskararen egunaren batik. Euskararen eguna izango dela abenduaren 3an, suposatzen dut, imaginatzen dut ere data horretan edo data horretaren alboan Durangoko azoka izango dela. Biatu mesedes noiz izango den Durangoko azoka. Eta bueno, horretan normalean eskaintzak egiten ari dituzte. Egia da ere .eus domeinuaren esango dut .eus domeinuaren prezioa ez dela gaur egun abenduaren 3tik 8 Durangoko azoka. 3tik 8. Gaur egun .eus domeinu bat 25 euroren truke daukazura. Noiko ondo. Begira, intermodal.eus eskuragarri dago. Erosiko dut txatxa egiteko. Hostia, imaginatzen duzu intermodal.eus eta ze gartzen dugu. Eta nola ditzen diote orduan bere webgunean? bilbaointermodal.eus. Bilbao intermodal.eus. Nire gehiago ustetzen zait, intermodal, generikoa. Intermodal.eus. Eta... Esaten dizut, basauri intermodal.eus. Eta gero, txantaje egiten diogu barkatu. Baina basauri intermodal ibatekin edo bi irekin. Ai, claro, es que... Hor dago... Intermodal basauri. Intermodal basauri. Bueno, Google bezala egin, erosi guztiak. Ostras, a ver, 8 euro dira
dela bakoitza, baina... Bueno, aprobetxatu alduzu, azkenean Euskararen egunean egiten badute eskaintza berezia, eta Ostras, orduan... hartu pakete bat. Orduan, saio guzti hau zentzuratu behar dut pitidoekin, jakiteko zintzuk diren domenioak. Itxaron behar badut, Euskararen eguna izan arte, en fin, hau... eskutik kanpo daukagu. Europar Batasunaren berri bat geneukan gaur? Bai, geneukan, bai. Alako zerbait, saiatuko naiz Europar Batasunaren berriaren musika jartzea. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Europar Batasunaren berri txikia egin behar dugu, berri askarrak ere dauzkagolako eta titulo eta gauza guztiak. Bueno, Google galdu egin du Europar Batzordeak 2017an lehen aldiz izuna jartzea erabaki zuen 2.400 milioi euroko Izun bat. Epaiketa hori, izun hori, eta ordaindu beharko du nagusientzako nagusitasunezko posizioa barkatu gehiagikariaz erabiltzagatik. Bai, Google Shopping zerbitzua hori esan duzun bezala interneteko bilaketen merkatuan nagusitasunaz abusatzeagatik 2017 urtean Europako Komisioa jarri zuten izun hori, Google ez egoen ados izunarekin eta Europarako justiziara jo zuen epaia esan hori legezkoa bai edo ez, eta azkenean orain Europako Justizia Auzitegi Nagusiak bere bazpena argitaratu du eta Googleri jarritako izuna bermatuz. Bueno, ez da izun bakarra, 2018an ia 4.000 milioi euro izan ziren Androiden gatik, 2019an 1.500 milioi AdSense gatik, eta... eta gaur egun beste bat badago hor tinteroan. Bai, Europar Batasunak 4. ikerketa bat hasi duelako kompetentzaren kontuak direla eta... begira, hau esan da, eta hau kontatuta, pasatuko gara orduan, berri askarrera. Bueno, berri askarrera, ondo egiten baditut gauzak. Itxoren momentutxo bat, prestatzen ari gaudela. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berreskarretan hasiko gara Apple buruz hitz egiten, Apple eta Epic arteko gatazka horretan emaitza egonderako. Bai, Apple eta Epicen arteko epaiketan gai bat konpondu gabe geratu da. Applek gatazkan zeuden 10 gaietatik 9 irabazi bazituen ere, 10. buruzko erabakia lehenbailen aplikatu beharko du. Abenduan 9an da App Storen saltzen diren aplikazioetan beste enpresen ordainketa sistemekin erosi ahal izateko helmuga. Applek epaiaren aplikazioa izosteko eskatu arren, Ibon González magistratuak behin betiko data berretsi du. Bueno, Apple azkenean esango du haiek... There is an app for that and a payment for that. Ya egin duzu txistea, de verdad. Disney Plus eskuratu dezakezue 2 euroren truke. Bai, Disney streaming plataformarekin mai gainean kolpe ematea erabaki du. Eta datorren azaroan, justo momentu honetan, estreinaldi esklusibo ugari izango dira Disney Plus Day izenekoan, etorkizuneko arpidedunak are gehiago animatzeko hilabete oso batean 75% deskontua ere eskaintzen du. Esan dugun bezala, eskaintza honekin lortu nahi dute arpidetza gehiago, eta lehenengo hilabetean 1.89 2 euroren truke eskura daiteke. Badakizue, Mickey Mouse, Los Simpson eta Hitler plataforma berean ikusi nahi baduzue, gero eta merkeago Disney Plusen. Eta azkenean Instagram bideo selfieak eskatuko ditu plataforman alta emateko. Bai, Instagram bere erabiltzailetako batzuei bere nortasuna egiaztatzeko eskatzen hasi da. Eta nola, bere aurpegia bideoz grabatuz, bere plataforma astintzen duten gezurrezko eta spam kontuekin amaitzeko ahaleginean. Metak adierazi du grabazioa ez dela Instagramen ikusiko eta 30 egun igar ondoren ezabatuko dela. Gainera ez da erabiliko aurpegia ezagutzeko teknologietarako edo datu biometriko
metrikoak biltzeko. Orain Instagramen alta emateko zure aurpegi polita Aurpegi eman beharko duzu. aurpegi eman beharko duzu, erakutsi behar duzu aurpegi polita hori, hombre. Titulol. Borja, hainbat berri utzi ditugu hor kolokan, haien artean izan litekeen titulol bat dela, eta ez dugu kontatu, baina aipatuko dut, Apple emango duela manualak, eskuliburuak, eta konpontzeko pieza originalak. Ez dugu komentatu, baina hau titulol bezala izan liteke nire harridura... Egia ez baliz bezala. Nire harridura benetan sortu duelako, baina ez dugu berri hori titulonen komentatuko, beste bat daukagu. Ez da hori izango. Beitu, bukatu dugu berri askarrak Instagrami buruz hitz egiten, eta jarraituko dugu titulean Instagrami buruz hitz egiten. Zu inigo badakizun orden Adam Mosseri? Ideiarik ez. Adam Mosseri pertsona honek da Instagramen direktibo bat, eta interneteko troll batek sare sozial hau Instagram konbentzitu zuen zuzendari honek hilda zegoela, eta ondorioz haren profila oroitzapenezko kontu bihurtu zuen, eta edonor saioa hasteko edo eduki berria igotzeko aukera blokeatu zuen. Noski, Mosek hau askar konpondu ahal izan zuen, begibistako arrazoiengatik, baina trikimaioak askoz denbora gehiagoz blokeatu ahal izango zuen pertsona anonimo baten kontuekin alderatuta hori zen troll hau pizka salatu nahi zuen sistema honekin. Zeren troll hau kontatzen duen bezala, berak ez zuen gatazka handirik aurkitu onelako eraso bat egiteko. Ez eraso bat. Facebook, Instagram... Azkenean bai eraso bat sare sozialek daukate aukera pertsona bat hilda deklaratzeko, eta horrekin bere profila obituario bat bihurtzen da. Hau da, ezin da, blokeatzen da, omenaldia, ezin da ja aldatu, ezin hor sartu, eta esaten du, bai, hau direktibo bat delako, baina ez bazen direktibo bat, pertsona anonimo bat izango balitz, hemen zenbat denbora irauten du. Baina kontua da, alde batetik, egia da eraso bat dela, hau da, azkenean kontu hori blokeatuta bukatu dela, baina beste aldetik, nola, ze eskatzen du Instagram akontu hori hildako baten bezala markatzeko? Ez dute eskatzen, ez dakit, hilden froga faltsu bat, pertsona honek bakarrik obituario faltso bat argitaratu interneten, eta Instagramera bidali, bere heriotzaren froga gisa. Baina ez dute dokumentu ofizialerik eskatzen. Ez. Eskela batekin, ni bihar el correora joten ez, eta esaten diet, mesedez argitaratu hau, eta ordaintzen diet, eskelak ordaindu behar direla. Bai. Eta ja, Instagrameko esaten diet, begira, hau, ala, jazta. Tío, de verdad. Eta fidatzen dira. Es que sin duda yo, gauza simple batzuetarako, adibidez pentsioak eta horrelakoak jasotzeko bizitzazko froga eskuratu behar duzu registro zibilan eta bar. Baina Instagram ez ditu pentsioak ordaintzen. Ez ditu pentsioak ordaintzen, baina mesedez, termino medio bat dago, ez eskatu bizitza froga bat, baina eskatu al menos eriotza froga bat, ez dakit, zertifikatuak egiten dira horretarako. Baina edozein pertsona ez dauka akzesu hor sarbide horrelako eriotza frogak eskatzeko. Horregatik baita ere egia da edozein pertsona ez lukeela eskubidea izan beharrik horrelako gauzak egiteko. Akontu horiek blokeatzeko eta omenaldia kontuak bihurtzeko, suposatzen dut, familiakide batek egin beharko zuela. Mesedez, Instagramekoek ez dute bidea topatzen. Urrengo nivel bat da Twitterren dep jartzen duzen bakoitzean, badakizu trending topic jartzen dute ez dakizen rip, ez dakin nor dep, eta ja hilda bezala deklaratzen dute, naiz eta batzuetan Wikipedian gertatu da, baina hori beste kontu bat da.
Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Bueno, haino heldu da sarean zehar 324 izan den hau, gai asko komentatu ditugu, batzuk teknologikoagoak, beste batzuk ez hainbeste, baina guztiak egunean komentatzen direnak eta azkenean aktualitatea direnak, eta aktualitate hori eguneroko berri hoiek beti bezala Borja Arbosa gerturatu digu. Eskerrik asko Borja berri hoiek ekartzeagatik. Eskerrik asko Inigo, eta espero dut urrengo saioan berri gehiagorekin etortzea ere. Eskerrik asko ere Mikel Carmoneri berrikuspen teknikoan egon dela, eta baita ere irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei irratsaio honen emisioa posible egiteagatik. Baita zuei ere gure entzulei saio hau entzuteagatik, eta data argi dago, 2 aste barru, 15 egun barru, berriz egongo gara hemen irratietan eta podcast formatuan zuekin bat egiteko eta teknologiari buruz gehiago hitz egiteko. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengora arte, agur!